Nire bizitzako urterik bakartienak izan ziren anorexia gaixotasun bakartia delako. Mundutik isolatzen zara, kuartotik atera gabe. Ez dago lekurik anorexia duen pertsona batentzat, dena janez eta edanez ospatzen den gizarte batean. Edo bueno, horrela bizi izan nuen nik. Eta horregatik isolatu nintzen. Nerabeen garrasia. Osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Elikadura nahasmenduak. Ongi etorri Nerabeen garrasira. Gaur elikadura nahasmenduak. Goazen ikustera gure gazteek zer dakiten honi buruz. Aurrera! Inkesta. Ba, nire ustez da arazo psikologiko bat, azkenean askotan eragin da, ba, sozietateak edo inposatzen dituen, ba, estereotipo edo gauza haiengatik. Bueno, ni anorexia uste dut dela ez gaixotasun bat, baina baizik eta zeozer mentala gertatzen dena pertsonei. Ba, nire ustez da buru gaixotasun bat, edonorek garatu dezakena. Benetan, ze ederra gaur egungo gazteek horrelako erantzunak ematea, ze nik uste dut heldu askok ezingo gendukela hain ondo definitu gaur egun gertatzen ari dena. Bai, txunditzekoa. Nik uste dut orain dela urte batzuk, ez? Galdera hauek egin ezkio, oso bestelako erantzuna jasoko genituela, ez? Bai, ze oso argi utzi dute guk azpimarratu nahi deguna. Elikadura nahasmenduak biopsikosozialak direla. Eta hiru faktore horiek dituztela biologikoak, psikologikoak eta baita ere sozialak. Orduan, askotan argumentu sinplistetan gelditzen gea, eta ez oso konplexua dan zerbait da eta askotan ahaztu dugu esango genduken bakarrik, ba, elikadurarekin harreman, ez, desegoki bat izatea. Eta ez, hori esango genduken ondorio bat da, baina kausak bestelakoak eta anitzak dira. Bai, erabat mito honekin amaitu behar dugu, ez? Ez da harreman ez osasuntsu bat elikadurarekin, baizik eta ondorio izaera bat du, ez? Emozio oso, ba, bueno, zailak, ez? Bizitzen dituzte pertsona hauek, barnean, eta ez dakite agian erantzun adaptatiboago bat ematen, eta hortik sortzen da elikadura nahasmendu hau. Baina horretan sartu aurretik, ez? Goazen entzutera, zer dioten gure gazteek honen inguruan, nondik etorri daitekeen nahasmendu hau? Bai, ze askotan asko kostatzen zaigu beraiei entzutea, eta hau da guk egin nahi duguna. Entzun. Aurrera. Nik uste dala gauza desberdinen mezkla bat. Alde batetik egon daiteke, ba, presio estetiko bat sozietatearen aldetikan, baina ere nik uste dala, ba, inseguritate eta autoestima baxua duen pertsona bati, ba, presio hori eragin diezaiokeen, ba, arazo grabe bat. Pues ez dakit, igual bere bizitzan zerbait gaizki edo arazoren bat dakalako eta ez daki nola egin frente eta horrelako ekintzekin egiten du. Berez modeloak edo, daukate kanon hori, esaten dutena normala dela edo polita dena, eta zu ez egon, zu ez ikustea kanon horren barruan asko eragiten du. Bai, berriro ere, az erantzunak, Telmo? Bai. Oso ondo esplikatzen dute guk beste kontzeptu bat argi utzi nahi duguna, eta dana hau. Nahasmendu hau, esango genduke izebergaren punta dela. Punta. Eta zer gertatzen da? Izebergaren puntaren azpian daudela kausa guzti horiek. Orduan, horra begiratu beharra daukagu, klaro, baino zer ikusten da beti bakarrik? Ba, goikaldean dagoen hori, eta normalean goikaldekoarekin gelditzen gea, eta hori oso superfiziala da. Hau askoz ere sakonagoa dan zerbait da. Eta hortara joan behar dugu, eta zer dago hor azpian? Autoexigentzia ikaragarria, deskontrol bat eta gestio ezin bat emozio deseroso guzti horiena, eta orduan zer egiten dut? Ni deseroso balin banago, ezin balin badet gestionatu, hemen sentitzen ari naizen guzti hori, zer egingo dut? Kanpokoa kontrolatzea joan. Zerren bitartez kasu honetan? Elikagaiak. Izan daitezke kontrakoa, restriktiba jarriz edo restriktiboa kentzen edo kontrakoa, atrakoiak emanez, adibidez. Orduan, hemen konturatu behar gara horren azpian hori daudela. Gehi traumak, esan dizkiguten hitz guztiak guk maite ditugun gure familia eta gertuko guzti horiek esan duten hitz guzti horiek gure barnean gelditzen dira, familian dauden zauriak ere guregana edo beraiengana pasatzen dira, gestio falta hori baita ere alimentazioa, baina esango gendukeen alimentazio edo elikagai emozionalak, ez? Jate hori ez. behar dudalako, baizik eta zerbait bete beharra daukadalako. Orduan, imaginatu, ez, izebergaren hau ze konplexutasuna daukan eta horrek zer ekartzen die beraiei? Erruduntasun handia, beldurra, mina, tristura, beste gauza askoren artean. Orduan, hori dena sentitzen ari balima naiz eta ezin balima det hori gestionatu, modu batera konpentsatu beharra daukat. Eta hortan saiatzen dira. Bai. Oso dinamika arriskutsua gainera, eh? Nik uste dut definitu dezakegula berrelikatzen den kate moduko bat dela, ez? Azkenean, input desberdinengatik, ez? Komentatu dugu, baina orain aztertuko dugu hobeto, sortzen zaizkie, emozio deseroso guzti horiek, mingarri horiek, ez? Eta ez dakigunean horrei guzti horrei, erantzun adaptatibo bat ematen, sartzen gara edo bideratzen ditugu, kasu honetan nahasmendu honen bitartez, baina nahasmendu berak sortzen ditu era berean emozio deseroso hauek. Eta hor sartzen gara kate horretan, berrelikatzen den kate horretan, ez? Eta zaila, oso zaila da hortatik ateratzea, ez? Bai, oso zaila. Behin sartzen zeala hortik ateratzeko laguntza handia behar du pertsona batek. Pentsatu, Telmo, eta zuek ere entzuten ari zaten guztiek, benetan nik adibidez nere kontsulta propioan, nik esango nuke, pasadien emakumeen 95%ak edo bere gorputzarekiko, bueno, gorputza ez du onartzen, edo uko egiten dio, edo nazka dio. Eta egia da, badago orain beste portzentai bat esango nuke, neri ikaragarrizko pena ematen ditela, ze kontagiatzen dugu justo kontagiatu behar ez dan hori. eta da, gizonezkoetan lehen nik ikusten ez nuen hori, orain datorzen ez, gazte hauek bai kontsultara ekarri diate, orain mutilek ere, baita ere beraien gorputzarekiko autokuestionatze handi bat. Eta hau gizartearen faktore handi batean eta arriskua gizartetiak dator, eh? Bai, zinez gaitza, ez? Iruditzen zait, gaur egun horrela ibiltzen, baina zuk datu oso esanguratsua bat eman duzu, ez? 95% honek argi eta garbi uzten duena da, ez dala, Mikelen, Mirenen edo Aintzaneren, kontu bat, ez? Gizarteari orokortasun baten eragiten dion zerbait da, eta ondorioz gizarte modura heldu beharko genioke guzti honi, ez? Agian ez gaixotasun hau ulertu behar dugu, bueno, bai, agian norbanako ikuspuntu hortatik, baina baita ere galdera agian da ea gure gizartea gaixo dagoen zentzu honetan. Erabat, gaur egun ikusten ari gean guztiarekin, esango genuken beti begiratu behar ditugula txanponaren bi aldeak, norbanakoa, baino gizartea, ez, eta norbanakoa hainbeste gazte orain nahasmendu hau balima daukate, esan nahi du gizartean zerbait ez dakola ondo gaixo dagoela, hainbeste gazte gaixotzeko eta gaina nahasmendu hau konkretuki igotzen ari da inoiz baino gehiago. Eta igoera honetan zenbateko garrantzia daukan gure inguruak, gure etxekoak, gure familiak esaten duten oro, horrei asko begiratu beharra daukagu. Ze egiten dugu inkontzienteki maitasun osoz eta lagundu nahian, baina ez dugu imaginatzen norainoko espektatiba jartzen ditugu gaur egungo gure seme-alabetan eta fisikoki ere jartzen dizkiegu espektatiba hauek, eta honekin kontu handiz ibili beharra daukagu. Bai, eta gizarteak laguntzen du horretan, murgilduta gauden dinamika hauetan, ez? Beraz, nik uste dut hemen mezu garbi bat utzi behar deula, ez? Bai lagun artean eta familian kontu handiarekin ibili, zer nola hitz egiten diogun elkarri, baina batez ere nola hitz egiten diogun, balore, identitate eta autoestima eraikira sutsu baten murgilduta dagoen pertsona bati, hau da gure nerabeari, ez? Erabat. Nik uste dut hor, eragina are eta handiagoa dela, eta beraien eraikera horretan, ez, zalantzaz josita daude, eta gure input horiek beste batzuekin batera, sare sozialetan, eta gero horretan sartuko gara hemendik gutxira, ari dena da pixkat, guzti horretan orientatu beharrean, justu kontrakoa eragiten, ez? Bai, eta nik esango nuke kontuz, ze guk barnean, denbora guztien barne dialogo bat, ez? Elkarrizketa bat daukagu. Gure barne elkarrizketa hau izango da ni eta kanpotikan dagoen ahots horren artean. Orduan guri esaten dizkiguten gauza guzti horiek gure barnean gelditzen dian hitzak dira, eta orduan hasten gara talka batean. Guk nahi dugun hori eta esan didaten edo, jarri diguten guzti hori danaren artean. Eta borroka hau, oso lazgarria da. Bai, bai. Hala ere, zehaztasun gehiagotan sartu baino lehen, ez? Goazen berriz ere, hauxe bea galdetzea gure gazteei, ez? Ea nondik datozen nahasmendu guzti hauek, ez? Edo ze estimulu, input edo edukik, kaltetzen duten norberaren autokontzeptua eta irudia bera. Bai, eta hainbeste juzgatu beharrean, goazen beraiei entzutera, benetan entzutera. Goazen. Ba, zaila da erantzutea horri, ba, nire ustez izan dezake, ba, apur bet ez txarto sentitzea zure gorputzagaz, ez sentitzea, ba, eroso edo, eta be bai, zer nolako impotentzia edo. Nik uste dut bakardadia, eh? Beti dago konparaketa hoi bestiek nola ikustean, da gero behien burua ikuste eta esate jo, ba, nik hola izan nahiko nuke, eta orduan helburu horrekin, ba, gaixotasun horrea bultzatzeie behaien osasun mentalak. Hombre, ba, sufrimendu handia, imaginatzen dut, eta agian, ba, sentitu daiteke inkonprenditua besteengandik, zatik agian ez daki ondo, esplikatzen zer daukan buruan, eta ba, imaginatzen zaila dala esplikatzea eta besteak ikustea, nahiz eta nahi duten lagundu, ba, nik uste hola ahal diala sentitu ere. Uste dut sentitzen dela oso txarto, bere burua mintzen duela asko, sentitzen da, gutxiago beste pertsona bat baino. Berriro ere ze ondo, erantzuten duten, Telmo? Bai, identifikatu dituzte, ba, bueno, iturburu desberdinak, ez? Eta zeintzuk dira iturburu horiek, Telmo? Ba, bueno, nik lehen aipatu dugu, ez? Zertzelada bat, bota dugu, nola ikuspuntu hori zabalagoa izan behar duen, eragin, ba, bueno, nahiko orokortua duelako, eta hamarkada batetik hona, ba, gorazko nabari baten dagoelako nahasmendu hau, eta hori ez da kasualitatea, da kausalitatea, eta kausalitatea da baita ere, ba, emakumeengan eragin handiagoa izatea, ez, Maitane? Bai, eta hori da, eta emakumeengan ikusteko zergatikan daukan eragin handiago hau bi faktore ikusiko ditugu, ze bi tendentzia handi daude. Orain arte egon da beraietako bat, esango genduken, eta da mendebaldeko kulturan, kulturalki nola egon dan kanon estetiko bat ezarrita une oro leku guztietatikan, ez? Pa, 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 bombardeatu digutena txiki, txiki, txikitatik. Zer gertatu da? Horri ja gehitzen badiogu orain gaur egun beste faktore hori diela sare sozialak. Sare sozialetan dagon kanon ideal hori lehen, oso urrun zegon batek zuri zer esan dezakeen, nola kondizionatu dezakeen, orain erabat beraien esku tarteetan daukate. Orduan konturatu behar gara bi faktore hauek, ja berez zegoen, ez? Idealizazio guzti hori, dagoen esango genduken eredu, gaixoa, ze gaixoa da, ez dalako naturala, oso jende gutxi sartzen da sare sozialetan dauden idealizazio horietan, baina eske beraiek normala ikusten dute idealizazio hori, eta hau da gaur egun beraiei mina handia egitena, eta gehien bat emakumeei ze foko handia, sare sozial hauetan ere badakite, foko emakumeengana joten badakitelako momentu batean nerabezaroan emakumeak egiten dituen galderak beraren gorputzarekiko gehiago direlako. Eta ustiatzen dute ikaragarri. Bai, eta hor erabiltzen dute, badakite. Bai, bai, oso ondo aipatu duzu Maitane, sare sozialen eragina neraben artean eta autoestimu eta nahasmendu hauetan izaten ari da, zitala ari da izaten, ez? Eta hau ulertzeko, ondorengo hau ulertu behar dugu. Uste dut, betidanik, ez? Autoestima dago neurri handi baten, lotuta onarpen sozialari, batez ere nerabezaroan hori bilatzen dugu. Eta egia da, ba, bueno, batek esan dezake, ez? Iraganean, ba, bueno, beti egon diala, ba, bueno, nolabait, jendea popularragoa zena eta apalagoa zena, eta hori nolabait aintzat hartzen zen, ez? Baina hemen paradigma berri baten aurrean gauden nolabait, izan ere onarpen sozial hori, eta ondorioz gure autoestima, dago jarraitzaile, like eta elkarbanatze kopurutan neurtuta eta erakutsia guztiei une oro. Bai, bai. 24/7 esaten dan bezala. Bai, eta horrek sortzen du presio emozional oso handi bat. Ba, bueno, momentu oso ezaugarri baten murgilduta dagoen pertsona batengan, ez? Nerabe batengan. Kontu handiarekin hartzeko gaia da hau, ez? Ze horrek bultzatzen gaitu neurri handi baten, ba, gu benetan ez garen edo bizi ez dugun zerbait erakustera sare sozial hauetan, onartuak izateko, ez? Eta honek albo ondorio zuzen bat du dela frustrazioa. Eta frustrazio honek bi iturburu nagusi ditu. Alde batetik, ba, nere benetako nia eta saretan erakutsi behar dudan ni horren artean sortzen den amildegi handi hori, eta ba, nolabait, konplexutasun arazo ez, autokontzeptu kezkagarri ez, betetzen gaitu, eta frustrazioa oso handia da, ze ni ez naiz horrelakoa, baina izan behar dut onartua izateko, baina gainera nahiz eta asko saiatu, ez naiz iritsiko hortara, ez. ez? Gero jorratuko dugu, aipatuko dugu guzti hori sakonago, baina beste iturburua hartu behar dugu aintzat baita ere, eta sartzen garenean itsaso zabal horretan, sare sozialak diren itsaso zabal horretan, ba murgiltzen ari gara ondorengoan. Ba batean, pertsona guztiek dute bizitza perfekto bat, zoragarria, ilunabarrez beteta, irribarrez beteta, maitasunez beteta, like kopurutan neurtuta. Bai, bidaiez josita. Eta hori pixkanaka, pixkanaka, ari da mezu garbi bat uzten pertsonaren, eta kasu honetan nerabearen subkontzientean. Ea ni ote naizen horrelako bizitza zoriontsua bizitzen ari ez den pertsona bakarra. Eta okerragoa dena. Ea zer egiten ari naizen ni gaizki guzti hori ez izateko. Bai, hor konturatu behar gara ere zoriontasunaren ze definizio ari dien sare sozial guzti hauek eta gure kultura, mendebaldeko kultura honek sortzen ari dienak ez doazela bat errealitatearekin. Eta hori, areagotzen baldin badegu sare sozialetan oraindikan ere okerrago esango genduken, ez? Eta hortarako zuek pixka bat ulertzeko hau zergatik gertatzen ari dan, gure barnean, barne gatazka ikaragarri handia ematen ari da bi kontzepturen artean dala perfekzionismo neurotikoa eta perfekzionismo normala edo naturala esango genduken. Bi hauen artean gaur egun ikaragarrizko talka. Zuk esan duzuna amildegi hori, Telmo, ba hau ere da, ez? Nik esango nuken ni erreal horrek egin nahi duena eta ideal horrek eskatzen ditenaren artean. Zein da perfekzionismo natural bat? Ba, guk izaki bezala, ebolutiboki, ba, gizakia hazteko jaio da, ez? Eta esango genuken generazioz generazio hobetzeko, ba, horrek badauka logika bat, orduan, ba, gu hobetzera jotea, gauzak egitea, helburutxoa jarri, eta horrela gure autoestima eta gure eraikuntza hori joatea gure bizitzarekin bat. Zer gertatzen da? Hau jaisten ari dela, nabarmenki. Osea, hori iruditzen zaigula ja oso gutxi dela, eta ari da igotzen perfekzionismo neurotiko bat ikaragarria handia dana. Eramaten gaituena gureak ez diren helburuetara joatea, gurea ez den gorputz baten bila joatea, gurea ez den bizitza bat izatera. Orduan, Telmok ondo esan duen bezala, nahiz eta guk egin ahal dugun guztia ez gea iritsiko horra. Eta iristen bagea ere, ez digu zoriontasuna emango. Zenbat pertsona entzuten ari gea gaur egun domina irabazi dutela eta ez diela zoriontsuak. Ba hoixe da esan digutelako domina ez lortzean edo gorputz perfektu bat izatean zoriontsuak izango ginela eta ez da hala. Eta perfekzionismo neurotiko honek ekarri duna da porrotarekiko, eta hau helduei ere begirada handi bat jarri nahi diet, ze gure seme-alabei porrot sufrimendu oro kendu nahi diegu. Eta porrotak erakusten du, gu hemen porrotez jositako pertsonak gea. Eta eskerrak porrot egiteko eskubidea edo aukera eman diogula gure buruari, ba gero nik nahi deten hori egiteko. Orduan gaur egun perfekzionismo neurotiko hori dago inoiz baino altuago, porrotarekiko beldur ikaragarria, eredu subrealistak, eta guzti horrek, ba, gure gaur egungo nerabei, guri helduei eraikiak gaudela, esango genduke, bueno, erdi eraikiak, Gauden helduoi horrela eragiten baldin badigu, imaginatu beraiei, nola ez dizue zuei eragingo. Ba bai, nik uste dut, zaila dela argiago azaltzea, Maitane, oso ondo azaldu duzu. Eta nik uste dut, ba, bueno, ja jorratu dugula, ez? Pixka bat, kokatu dugu zer den nahasmendu hau, nondik etorri daitekeen, beste gauza batzun artean, ba, bada, momentua, ez? Pixkat, benetan, bestelako ikuspuntu bat jartzeko guzti honi, eta bestelako ikuspuntu bat diodanean, da pixkat, benetan hitza eta testigantza jartzea, ez? Guzti honi, eta ondorioz, ba, entzun dezagun, ba, bide zidor ilun hontatik igaro den pertsona baten ahotsa. Entzun dezagun 10 urtez anorexia pairatu duen pertsona baten testigantza. Bai, goazen berari entzutea, ba, mito guzti horiek pixka bat deusezten joateko. Testigantza. Anorexia izan nuen 10 urtez. Ez zitzaidan nire gorputza gustatzen eta amak animatuta dieta egiten hasi nintzen. Neure burua hobeto ikusten hasi nintzen, denek hobeto ikusten ninduten, eta horrela jakinarazten zidaten. En plan, kilo batzuk galdu dituzu, eh? Oso guapa zaude. Eta pixkanaka gero eta gutxiago jaten hasi nintzen. Ariketa barruan nengoen arte. Osea, esan nahi dut, gaixotasunaren barruraino sartuta. Egin dezagun hemen geldiune txiki bat. Izan ere, ba, bueno, jorratu ditugun bi kontu identifikatu ditzakegu. Alde batetik, gure gertukoen eragina, nahiz eta nahi gabe izan, eta bestetik, nola pertsona nahi gabe joaten den murgiltzen nahasmendu honetan. Nire bizitzako urterik bakartienak izan ziren anorexia gaixotasun bakartia delako. Mundutik isolatzen zara, kuartotik atera gabe. Ez dago lekurik anorexia duen pertsona batentzat, dena janez eta edanez ospatzen den gizarte batean. Edo bueno, horrela bizi izan nuen nik, eta horregatik isolatu nintzen. Epaitua sentitzen zara. Gaixotasunaren aurretik esaten dizute agian, kilo batzuk gutxiagorekin, zeure buruarekin gustorago egongo zarela. Baina, a ber, nor dira ni zoriontsuago nola izango naizen jakiteko, eh? Pisua galtzen ari zaren bitartean denek komentatzen dute zein polita zauden, zein borondate handia duzun, ja. Baina, atzera bueltarik ez dagoenean, denek esaten dizute gehiago jan beharko zenukela, argali geratzen ari zarela. Eta inor ez da konturatzen garrantzitsuena ez dela inoiz zure gorputza izan. Nire autoestimu falta oso handia zen. Edonork ni etengabe baloratzea behar nuen. Izan ere nik ezin nuen neure burua baliozkotu. Eske nekien. Entzun dezue nola behin da berriz, batek gauza bat esaten dio, beste batek beste bat, une oron eskubidea hartzen degula besteari esateko nola egin beharko luke, zenbat kontseju ematen ditugun, bihotz bihotzetik egiten dugu, lagundu nahi dugu gure ondokoa mina duenean, baino hau askotan ez da laguntzeko modua. Orduan konturatu hitzek norainoko mina, ez? Berari entzun diozue, berari guzti horrek <laughs> labanak izango balira bezala, ez? Sentitzen zituela. Orduan, kontuz hitzekin, hitzak eta begiradakin. Guri horrek sortzen gaitu besteak nola begiratu eta nola hitz egiten diguten. Eta hitz eta begirada guztiak gure barnean gelditzen dira, ez dira juten. Orduan, adi nola begiratu eta nola entzuten dugun eta nola esaten dugun. Sentitzen nuen ezin nuela inorekin hitz egin nire gaixotasunaz. Errudu sentitzen nintzen hura edukitzeagatik. Gainera oso gertuko pertsona batek esan zidan egiten ari nintzen elokeria horiek egiteari uzteko. Eta ni saiatzen nintzen, benetan saiatzen nintzela, baina ezin nuen. Zergatik ezin nuen hainbeste kalte egiten ari banintzen, batez ere amari eta aitari. Horrek mintzen ninduen gehien. Beraiei mina emateak, gezurretan aritzeak. Baina ez nekien nola irten neronek sortutako gurpil horretatik. Berak esan berri duenari erreparatu ezkero, argi ikusiko dugu nola nahasmendu hau, ondorio izaera duen, kasu honetan beste gauza batzuen artean autoestimu baxu bat izatearen ondorio, eta bestetik, ez, argi erakutsi du berrelikatze kate hori, ez? Eta nola, erruduntasun sentimendu horrek areagotzen duen nahasmendu bera. Oso, oso, oso errudun sentitzen nintzen neure baitan harrapatuta eta bakarrik, oso bakarrik. Inork ez ninduela ulertzen sentitzen nuen. Bueno, eta orain nahiko gai tabua da, baina eske lehen are gehiago. Oso errudun sentitzen nintzen orain gaixotasun bat dela ikusten dudan hori pairatzeagatik. Une batzuetan pentsatu nuen eta onartu ere bai horrela izango zela nire bizitza eta berarekin bizitzen ikasi beharko nuela. Baina ez, ateratzen da horretatik. Gaur ikusten dut irteera badagoela. Nahiz eta une horretan urrun egon eta bidea iluna izan. Buf, zer nolako testigantza, Maitane? Bai, uf. Bueno, nik uste dut, zer gutxi gehiago esaterik dugula honen guztiaren inguruan. Beraz, goazen argi pixkat jartzera guzti honei eta goazen jorratzera, vitamina dosi batzuk, Maitane. Bai, noski, goazen aurrera. Vitamina dosiak. Bueno, guri dramatismoan gelditzea ere gustatzen ez zaigunez eta badakigulako iluntasunari argia jartzea posible danez. Bueno, lehenengo vitamina dosi bezala, pentsatu, honelako egoeratan edo horrelako egoera pasatzen ari gean momentuan esan dugu autoexigentzia brutala da eta baita ere kontrol hori kanpokaldean, baina barruan deskontrola dago. Orduan, malgutasuna landu beharra daukagu, autoexigentzia hori poliki, poliki, poliki jaisten joatea eta kontrol hori kanpokaldean nahi dugun hori egin beharrean, barrukaldean gestionatzera joatea. Bilatu beharrean hainbeste besteek gu maitatzea, noski gizaki soziala geanetikan besteak behar ditugu gu gero burua maitatzeko, eta eskerrak, <laughs> ze horregatikan gea gizarte bat, baina kontuz ze gehiegi jarritzen ari gara momentu hontan foko hori kanpokaldean, eta barrukaldera da. Bilatu behar dezuna da momentu hontan, momentu hontatik pasatzen nahi baldin bazea egoera hontatik, hartu momentutxo bat zu zaren hori maitatzera jutera. Oso desberdina da bestek nahi duten hori izatetik, zuk nahi duzun hori. Badakit zaila dela, ze hori aurkitzea zaila da. Hainbeste inputekin oso zaila da, ze ez dakigu benetan zer nahi dugun. Orduan, malgutasuna gure buruarekin, espektatiba gutxiago eta exigentzia maila gutxiago. Ze hor galdetu beharko genduken zer egon da orain arte deskontrolatua guregan eta izan dan kontrol hori kanpokaldean utzi diguna argi eta garbi da gestio falta bat dagoela barruan. Orduan, benetan behar dugu adimen emozional askoz ere gehiago guzti honei aurre egin ahal izateko. Erabat, erabat. Eta adi, balioa eman hitzei badute eta, askotan esaten dugu, ez? Hitz egiten ez den hori ez dela existitzen. Beraz, logika hori aplikatuta, ulertu dezakegu hitz egiten den hori existitzen dela, edo sortu daiteke, ez? Bai, osea, hitzek errealitatea sortzen dute, ezin dugu ahaztu. Eta Telmo, esan dugun bezala, ez da, ez kasualidadea, kausalitatea da, nik ez dut kasualitatetan sinisten, nik kausalitatetan sinisten dut, eta horrekin Telmo zu badaukazu zerbait aipatzekoa. Bai, ba, bueno, ikusi dugu, landu dugu nola gure testuingurua, bai familia, lagunek eta abarrek, nola eragiten duen, ez, gure, bueno, guregan, orokorrean, ez, baina kasu honetan, ba, gure autokontzeptu horretan, eta sare sozialek, ba, ari dira zer esana izaten guzti horretan, eta ondo esan duzuen bezala, badut esperientzia pertsonal bat hemen zuekin, ba, konpartitu nahi dudana, eta ondorengoa da, gogoratzen naiz, ba, nire lankide bati gertatu zitzaiona, nire lankideak, ba, baditu, ez, orezta oso politak eta ugariak hemen sudurraldean, ba, filtro estetiko baten oso antzekoak direnak, ez? Bai, oso modan dagoena gaur egun. Bai. Eta 12 urteko neskatxa batek, etxe batean, zegoen neskatxa batek, ba, ondorengoa, bueno, plazaratu zion, ez? Esan zion, Amaia, ze orezta polita dituzun? Amaia esan zion, jo, eskerrik asko. Baina neskatxa honek ondorengoa galdetu zion, zureak dira? Claro, momentu lehen begi kolpean, ez, edo, bueno, barre egin dezakegu, baino kontu handiarekin ibili behar dugu, ez? Pertsona hori ari zen baloratzen nolabait, ba, PK edo orezta horiek, filtro estetiko baten bitartez jartzeko aukera. Eta gutako inork ez luke hori orain dela 10 urte hala ikusiko, ez? Orduan, kontu handiarekin ibili behar dugu horretan, ze izan daiteke, ba, dismorfia kasu bateranzko lehenengo pausoak. Erabat. Eta kontuz, ze 2016 eta 19 urte bitartetan laukostu egin dira dismorfia kasuak. Hau da, filtro estetikoen antza hartzeko operazio estetikoak. Eta ez da, zuk esan duzun bezala, kasualitatea da kausalitatea. Eta jartzen baditugu, ba, input guzti horien eraginpean, balore, autoestimu eta identitatea sutsu baten eraikieran dagoen pertsona bat, ba, horrelako gertaerak ditugu eta bestelakoak larriagoak direnak, ez? Bai, zuk gaina hor aipatu duzu dismorfia esan duzula, Telmo, zuek badakizue zer dan zuen gorputzean zuek ez sentitzea. Horrek ikaragarrizko sufrimendua eta barneko talka ekartzen du. Gure gorputza, gure habitata da, ez? Gure etxea da, ez? Zaindu behar duguna. Erabat, orduan, zu ez baldin bazea bertan, barnean ondo sentitzen, horrek ikaragarrizko gatazka daka. Eta hau da hurrengo dosia eman nahi deguna, ez? Oso desberdina da, pertsona batek bere gorputza hobetzea jutea, gorputza edo pertsona bera osoa nik esango nuke, hobetzera jutea, onarpen batetikan. Bueno, guztiz inoiz ez gea onartzen, ze ez dugu gu gean hori guztiz onartzen, baina bai base bat balin badago, onarpen maila, bueno, osasuntsu bat balin badago, hortikan zu hobetzea joatea oso ondo, primeran, eske hori ondo etorriko da. Baina zer gertatzen da? Normalean hau ez dela gertatzen gaur egun? Gertatzen dana dela, nere estruktura ez dago eraikita, nik ez dut onartzen nere gorputza. Bueno, hobe esan da, kasi nere gorputza erretxazatzen dut, eta hortik hobetze nahi hortara jotea. Hori inoiz ez da osasuntsua izango. Eta hemen hasten da ere kate hau, ez? Hainbeste aipatu dugun gaurko kate hau. Orduan, adi, ze askotan etxeetatik eta nahi gabe ingurutik bultzatzen ditugu hobetzera estruktura hori justo oraindikan bete ez danean, eta nerabezaroan logikoena eta naturalena ze hala da, normalena da hau estrukturatuta ez izatea. Zenbat aldiz, ez, galdera horiek, zein guapa zauden, zenbat argaldu duzun, ze ondo zauden, 3 kilo gutxiagorekin, ez? Eta zenbat min egiten duen batzutan guzti horrek zeharka, ez? Nik uste dut guzti hori aintzat hartu behar deula, askotan, ba, ikaragarri goraipatu dugula fisikoa bera, zenbat, ba, fatxada hori eman beharra, ez? Zenbat, garrantzi izan duen kanpoko guzti hori eta zein gutxi barne mundu horrek. Eta guzti horrek agian garamatza ondorengora eta honekin amaitzen dugu. Utzi beharko genuke, ez? Ondorengo galdera egiteari, hau da, zenbat jarraitzaile dituzu? Eta agian galdera izan beharko luke mundua itsua balitz, zenbat pertsona impresionatuko zenituzkeen. Eta ez ahaztu mundua nahiko itxututa dagoela gaur egun. Hurrengora arte. Besarkada handi bat, izan ontsa. Altxa burua, altxa osasuna. Altxa burua. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen Garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimen ekoizpena.